Saio hau Lesakako udalak babesten du.
hasi, bidatu, langile eta bat zuei nekin zerbitzu elkartea, gaur inazoa botatzeko gore izango duzuenak eta izugarri eskertua gobero horregatik. Bat zuen leheman erraten duen bezala, entan zerbitzu txikiek egiten dutelako handi herri bat, segi herria egiten, segi herria nahikitzen, mila esker eta ongi esker. Vale, egin dugu argazkia momentu bat dinola, vale? Sí, digo, para estar pegados. Dale. Pero es que... Sí, dime. Si dejamos un poco...
Nola aukeratu da aurten norek bota festetako altxaferoa? Nesakan egiten dugu besta batzorde bat osatzena, popularra dena, nor nahi etortzen da, elkartea ezberdinak etortzen dire, normalekoak ere bai, eta udalbatza, eta bertan proposamenak botatzen dire mahai gainera, eta gero momentu batean egun batzuetara edo bozkatzen dugu bertaratuen artean. Orduan proposamen popularra izan da, eta herriak erabakia. Aurten, ze aurkitu dezakegu Lesakako San Ferminetan? Bueno, pues hola nagusiki giro ezin hobia, 24 orduko salsa eta bueno, giro uste herrikoia, euskalduna, eta onitz beste egiteko. Zure Lesakako San Ferminetako momenturik gustokoena? Bueno, partikularki niretzat peinen eguna. Peinen eguna izaten da egun oso horre kanpoan dagona segurazki eguneko egunean dago, ez dago berrizka, orduan horrek ere egiten du besta potentea izatea. Baina, bueno, egun guzteko dute berea, gaur ere kuadriak entzkarean disfrutatzen dut honitz, biharko egun ere berezia izaten da, peina horren egunak ere, bueno, gero izaten da txanakak eta musikak eta bar, eta azken egunen herri bazkari ere, baina orokorrean tonika generala niretzako gure hona eta bira zinobia. Mi esker. Saio hau Lesakako udalak babesten du. Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Saio hau Lesakako udalak babesten du.
Saio hau Lesakako udalak babesten du. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri. Ian Ware. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.